Txarta eskerak eman da noi, etortza dito, bestela, ez du sentiu gizago gure erakusketa eta gure enezte niko lanak. Eta, bueno, babin eskertotera. Ondo estigatu dut ezela gustanek, ibibidea bazin dut, 2008, asko, seguruna gogoratuko zate, beste hartu dut igual ez. Eta, hazin dut 2008, zarapartan bizkate Jesus Sartzei egin ez omen aldia. Eta bueno, izan dispozio hori, ba, Euskal Herri mailan eta bueno, Bartzelo nahi hori ezin zan, eta ebit izan palea turte, eta 2010 ontatu zan. Eta gehi idea zan, eskenean, ba, beste 10 urtetan, beste proiektu batzu gutxi gabe egiten, baina proiektua zan, ba, ni 10 urte ba, profesionalki, ba, bueno, segunda, hobeto, egonda, eta ez, material ezberdinekin erabilita, nahi nun egin, ba, bueno, ba, 2008 mentzat, iaztun, baina azkenean COVID da, dala eta, iaztun du nintzen agura pentsan egon urten, jasengo zehari gartzen, burtu nola egin du. Oaintara gaiz, gaur da urte bete, nagura pentsan jasen. Eta karo, gero orkitu da barbizia eta beste aila lezuta eta bantien fungoia nahi, ezta? Ez que nire gau egin daude guen pasiatzeko eta hau india duen. Azkenean, esan ez da, agurtan eta pixkat txarapartan asuntua. Ni beti, beti ani, hain ez nia zin bat eusurekin, txarapartan eta azure. Azkenean beste bat turi dut ni joan, ba, jortzio txarapartai eta ni, ba, ez da turi dut ni irudi izatea, eta? Eta, Josean Azte berdin, no? Josean Azte bai, eutan bere eskibi joan, da, bueno, ba, oso impresuna duta eta oso, gara, bueno, adieraz garrila zala, esatzen zidan betu. Eta horrego honetan, ba bueno, diferentzia zein da 2.0, ba bizkat ezak izuten, bizkat amar urte horiek, ba horren bilaka edatik, ba bizkat egin dutenen, lehen izan bizkat ezkatuko gua, zan, egurranak eta mugikanak. Oain montan ditut, ba, beste material bat ezin erabili, eta ikusiko zuela ez hori material, oso zina dira, azkenean dira, airian egongo balik ezela, bat maila, zinta, hau dira, eta egurra dira ez ditut erabili bat ere. Gero, claro, zenbait elkarrizketan ez zintuko zen duen, kontako dugu bezala beti, zirik egin bat egin dut, ba? Zirik egin, kontako bat egin bat egin da, beste guztia, ateratzeko. Ba, eka izan esatu zen bezala askotan du bai, bazkenian, ba, sakonerak eta txurila eta beltza ateratzeko, txurila bihar da. Emigo kasu, txurila, eta emigo handia du, koloriak eta kanpo atatzeko gehiago, horrekak sortzeko, ba, horrekak eta gero, ba, bueno, eta bila idea eskulturatan, eta bere zintasik hortan, ba, ikusi, gora aldari para bezala. Eta pixat hori da aldaketa, eta, claro, nik ikusten nire egin zenbezen da erakzen zuzetan, ba, bueno, nik ez dut esango dala, hau, hori da, bestia, hori da, bai, gara, ni beste urte bete batzuk zarra egon nahi zela, eta hortan, ba, utzi gabe, hor segituen, eta, ba, egiten, ba, posunak ir, hobetu nagoela jarrita horrein. Baina, bueno, baina, nik ez dut entzun, ez bat, ez bestia, zenian, ez dut ekarri zer, nik dira sortxiko, baina bai ikusi dutela kataloguak, lehenko kataloguak eta horreko kataloguak eta jendea ikusi bezala zer aldaketa zen bat. Eta besteik gabe, oza, ni ja ikusi zuen ikustea, haber ze esan izuen, ikusi idik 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 eta espero zuen gustuko izatea. Espero den, ikusiko dut asko handik otxizor 2.0. 2.0 segunda, ja, ez da dugu, hor bukatu guen ja, hor bukatu guen, esan zian, dena ezken ditu elkan izuta bat, edo inbian du, baina ja, hor bukatu guen, eta, bueno, ja, jendeak, ba, bueno, hor gatuko bat, ezken. Azken nire dut, esan, nire bizita erdila damaki berarekin. Oan, bi, numerokin, baina, azkeneak, hor txezot, ja, bila, zazpi, zei, azintzara, imaginatu, zen bat dut, eta, bueno, ni uste, arro duteko, espero, ziren guztuko izatea, eta gozatu, bai horretaz, eta bai erakusitaz. Eta gazko, eta horretaz.